Eta ehunka lagun etorri dira Nestor Basterretxeari azken agurra ematera. Politika munduko ordezkaritza zabala ikusi dugu, lehendakaria Iñigo Urkullu, Legebiltzarreko presidentea eta Gipuzkoako aldun nagusia, baita zenbait alkate ere, esaterako Bermeoko alkatea eta Hondarribiako alkatea ere hemen daude. Gizarteko aurpegi ezagun asko ere ikusi ditugu eta nola ez kultura munduko hainbat eta hainbat lagun. Esan duzu bezala, oraintxe hasi da 8etan hasi da ekitaldi zibil hau eta musika eta dantzan hastuko duen ekitaldi hunkigarria izango da, zalantzarik gabe. Donostiako txistularien bandarekin hasi da eta parte hartuko dute besteak beste Andoni Egaña bertsolariak, Jon Maia dantzariak eta ekitaldi hori amaitzeko Nafarroako gaiteroek hainbat pieza joko dituzte. Guztia ekitaldi zibil hau berak eskatu bezala egiten ari dira, familiak hitzez hitz jarraitu ditu Nestor Basterretxearen eskariak. Berak utzi zuen eskaera betetzen ari dira. Ona gerturatu diren guztien artean, guztien ahotan hitz goxoak izan dituzte, maitasunez eta miresmenez gogoratu dute artista handia. Aita handia zan, aita ama ere oso bikote erra, ez? Ni semea naiztan zer esango dut ez, baina nahiko, ondo oso historia polita zan da. Gizun handi bat, referente handi bat, ez? Gure historian geratuko dena, betidanik eta betirako geratuko dena. Zegoete arten asko egindakoa, barrutik eroan dagoena gure susterretan sartu izan dagoena, eta beste, oteitzakin eta nongo da inguruan, txegidakin eta bar. Hau izan da egin duten ekitaldi publiko bakarra, aurretik gorpua ekitaldi pribatu batean erraustu dute. Orain bere errautsak bitokitan zabaltzeko asmoa dute. Bermeon, bere jaioterrian eta Hondarribian hil zen tokian. Honela, Nestor hainbeste inspiratu zuen zirkulua itxiko da.